dirua. Dirudienez ematen du hori dela, ezta? Sosak, poltsikoetan sartzea, aberastea, ezta? Hori helburua izan daiteke, batzuren helburua, ustelak direnen helburua. Hitz egin dezagun diruaz. Nola finantziatzen dira alderdi politikoak? Edo nola? Nola? Nik datu batzuk emango dizkizuet, legea nola dagoen, eta hitz egin dezagun honetaz. Alderdiek, bi finantziazio bide dituzte. Alde batetik, finantziazio publikoa dute. Horri ikusten duzuen, zatirik handiena. Boto kopuruaren eta bueno, ba, duten ordezkaritzaren arabera jasotzen dute. Diru publikoa da. Guztion dirua. Euren diru sarreren ehuneko 80 da gehiena. Baina bestetik iturri pribatuak daude. Bazkideen kuotak, alde batetik, dohaitza pribatuak, eta banketxeetan, ba, alderdiek eskatzen dituzten, maileguetatik jasotzen dituztena. Bigarren parte hau, izan daiteke, edo, susmagarriena. Edo hortik atera daitezke, bentsat susmo gehienak. Edo ez. Ni datu bat eman nahiko nuke, azken hilabeteetan, jeitsi da estatuak alderdi politikoei ematen dien 140. Hori ere, osea, kontuan izanik joan den astean murrizketei buruz egiten genuen eta hor ere ikusten da gai honetan ere murrizketak ere badaude. Jo Claudio, Xavier, kontuan uki behar dugu datu hori, Claudio, zuk esan dezun datu hori. Osea, partidu politikoen diru iturri nagusia publikoa dira. Bai. Bestea beste Espainiako ordenamendu juridikoan partidu politikoek daukatelako politikak intzaren nukleoak dira. Funtzio bat daukatelako ere. Hori da, bihotza eta ardatza horti pasatzen da. Duan, bi aspekto nagusi daude. Bat, partidu politikoen legeak, hau da, partidu politikoen nola funtzionatu behar duten, eta nola eratuta egon behar diren, eta nola finantziatu behar duten, lege horrek oso gutxi arautzen du. Eta zer uzten du? Partidu politiko bakoitza autorregulatu dadin. Orduan, hor eskue sartu beharra dago. Non? Partidu politikoen legeak arautu behar ditu. Diru hau nola erabiltzen duten jakin dezagun? Ez, ikusita beren oinarri finanzieroa diru publikoa denez, botere publikoa partidu politikoak gehiago kontrolatu behar ditu. Edo sarrera aukendu. Dana pribatua ezan dadin, beste eredu batzuk ere badaudela. Hori beste eredu batzuk, markatu pixka bat. Bai, gauzatxo izateko. Labur mesedez dei batzuk dauzkagun. Partidu politikoen tan lege hortan ezarri barra daude arau batzuek, botere publikoa kontrolatu dezaten. Beste edozein erakunde diru publikoa jasotzen dutenak izaten dituzten kontralantzak. Baina kontrolatu nola. Parkatu, telefonora noa, 9002, 540, 540 bat orain, jarraituko duzu. Gori-gorian daukagu zentralita eta parkatu, Gabon! Haupa, Gabon. Gabon, zure izena? Maite Laudiotik, esaidazu, behira finantziazioaz ari ginen, hemen ikusten genuen, zer uste duzu, kontrolatu behar dela, hemen daukagu, ikusten duzu? Euneko 80 sarrera publikoa, hau da, guztion dirua, eta euneko 20 sarrera pribatuak. Ondo iruditzen altzaizu? Horrela izan behar alda? A ber, niri hori ez zaitu ondo iruditzen, baina bestetik ikusten dut, berez dia sistema lehen zeiten zenutena, ez? Ustelduta dagoela, baina goitik bera. Goitik bera? Bai, egituraren aldetik ja ustelduta dago, ez? Osa, euskago paradisu fiskalak, gero ateratzen dituzte iruzurraren aurkako legeak, 2006-an eta 2012-an, eta gero ez dituzte aplikatzen, ez dago kontuen gardentasunik, gero daude indultua, baina zer dira indultuak? Indultuen amaiera eman behar da. Gero, erritar, edonar izan behar daukera kontuen gardentasune ikusteko, auditoritza bat egiteko eta jakiteko, zelan duazen kontuak, eta gero, beste alde batetik ere ikusten detena da, hogasun ikuskariek, ez? Haiek egiten dituztenean ikerketak, 180 ikerketa egiten dira autonomoi eta enpresa txikiei. Jakinda, zergan iruzurran, 160 aberatzen esko ematen dela. Maite, galdera zuzen bat, orduan, hori legez behartuta egon beharko lirateke alderdi politikoak, hau da, guk herritarrok euren kontuak zuzenean eta garbi eta ezagutu behar ditugu? Bai, guztiz, eta gardenak izan behar dira, ez? Beste, gero konparatzen gara, baina ez kari landian, ez daukatena, hemen daukaguna, baina zehatik, kontu guztia gardenak direlako, bai politikona, bai bankezena, eta hemen ez daukago aukerarik jakiteko, zertan gastatzen duten, dirua, nola gastatzen duten, zenbat irabazten duten, eta azkenan gu, pagatu eta pagatu egiten dugu. Maite, eskerrik asko, txalo bat zuretzat, eskerrik asko!
Hiritar bat, bai. Kaixo, zure izena? Alberto. Alberto. Bai, esan nahiko nuke gauza bat. Espainiako demokrazia da Espainiako futbol liga modukoa. Joku amainatu bat da. Badakigu, beti irabaziko dutela, edo Pepek, edo PSOEk. Eurek egiten dituzte legeak. Euskadiko kasuan, beste alderdi batzuk daude jokoan, baina arazoa, nire ustez, da partidokrazia batean, bizigarela, eta ez demokrazia batetan. Zuri alderdi politikoen sistema gustatzen altzaitzu? Ez. Zergatik? Zer, aldatuko altzen duke? Ni demokrazia zaleanaz, baina ez partidu zalea. Ez alda berdina? Ez, ez da berdina. Ez da berdina. Eman duzun datua... Ingarria iruditzen zaitezaten ari... Utsi bukatzen, ez ez. Bai. Eman duzun datua oso interesgarria da... Zein finantziazioarena? Hori erakusteko. Alderdien finantziazioa, 80%koa publikoa da. Bai. Nola liteke alderdi politiko batek, ideologia batek, publikoki... Ba hori, diru... Mantentzia, ez da? Ez ez du ondo iruditzen... Sindikatuen moduan eta lako gauzak... Horrek erakusten du estatuaren parte dela, parte organikoa. Eta hor dago arazoa, hor dago arazo, jokoa amainatuta dago. Konstituzioak esaten du pluralitate, oza, izango dut... Lasai. Pluralitate politikoaren erakusten dutenak direla justu alderdi politikoek. Hau da, jendeak bozkatzen dituen alderdi politikoak eta horiek legitimentatuak daude errepresentazio hori aurrera amateko. Eta egia da, zorrotxak izan behar garela, horrelako kasuak, orain ustelkeri kasuak ikusten ari garela, oso zorrotxak izan behar gara alderdiekin. Baina ez du, baina ezin da, mesedez, ezin da, zalantzan jarri, sistema demokratikoa eta alderdiek legitimitatea daukatela... Beste demokrazia batetan sinisten dut. Bereak ez du sinisten sistema alderdi politikoek osatzen duten sistema. Mesedez, azaldu zein den beste sistema, eta gobeagoa baldin bada... Zein? Franco garaian bat zegoen sindikatu bat, eta alderdi politiko bat... Baina ez diazu konparatuko sindikatu bat egotea eta alderdi bat egotea... Batera ez ditzekin, mesedez. Alderdi politikoak etorri ziren. Zuk lehen dira ipatu ezu, zer egin, zergatik ez, eta ez da orain neri okurritzen zaidan kontua, zergatik arduradun politikoak, alderditako buruzagiek zergatik ez izan ardura juridikoa enpresa pribatuetan bezala. Horrek ze ondorio ekarriko lituzke? Horrek ondorio oso zuzenak ekarriko lituzke, norbaitek nire alderdi barruan, nire alderdia erabiltzen badu, ni naiz arduradun, eta ni naiz erantzunkizun epaitegien aurrean.